Zuma eta travelina bilak bideokamerarekin egiten diren mugimenduak dira. Biek efektu antzekoa sortzen dute ikuslearen gan. Zuma fokal aldakorreko objektiboaz egiten da, fokala aldatuz arraldiak irauten duen bitartean. Beste mugimenduak egiteko ezpezala, fokal aldakorreko objektiborik ezpadugu ezingo dugu zumik egin zun bat egitea pentsatu badugu, fokatze lana egiteko urrats hauek emango ditugu. Lehenengo, bideokameraren kokapena erabakiko dugu. Ondoren, objektiboa teleobjektibo pozizioan kokatuko dugu. Jarraian, elementu nagusia fokatu egingo dugu. Segidan, koadroa zehaztuko dugu. Bukatzeko, saioak egingo ditugu. Hori guztia egin eta gero, grabatzeko moduan izango gara. Travelina bideokameraren mugimendua da. Bideokamera Travelin izeneko aparailu baten gainean jarrita mugituz lortzen da. Baina bideokamera motordun ibilgailu batean edo gurpildun aurki baten gainean edo dendetako horgatxo baten gainean jarrita ere egin dezakegu Travelin bat. Kontua da bideokamera mugitzea. Horretarako, lortu nahi dugun muimendua albidetuko digun edozein ibilgailu erabildezakegu. Traveling kasuetan, fokatzelana egiteko, arraldian, koadroan izango ditugun elementua kontuan hartu behar ditugu. Horretarako, fokatzeko usteian bertan, klarionez edo arkatzez zehaztuko ditugu foku markak. Horrela, travelinak egiterakoan, fokatzeko usteia aldatuz joango gara, marketara iritsi ala. Zoruaren egoera ere kontuan hartzekoa da trabelina egiterakoan. Izan ere, koskaz beteriko zorua baldin bada, ibilgailuak jauzika egingo du bidea eta lortutako irudian ala moduzkoa izango da. Trabelina egiten den bitartean, eszenaren perspektiba aldatu egiten da. Bideokameratik gertu dauden elementuak sakonean daudenak baino azkarrago handitzen dira. Zuma egiten den bitartean ordea, eszenako elementu guztiak berdintxu handitzen dira.